Mila bederatzireun, ta 87. urtien aitzitzen eskuti, lehenengo jun nintzen. Valentziakoa, Kriston ilusioa, tokeron gola, todanak hor, ai, eta gero, bueno, bajoie. Eta Madrilekoa, ja burtsuet desesperauta, baina, bueno, ni pentsatzen dut igual, hemen ja, hainbeste lako ilusioa ikestekula horren bestekoa, igual beste modu baten hartzen dugu, eta igual sorpresa mote eskua, ez dakit. Atletiken partidu elastera zibida, gure barruko zua, zuri gorria da. Bueno, gogoratzen aitzitxe gazu juten itzala eta bera hil inzanean, egin eban nolako letra bat, eta ja gero formia monotzan abesti forma, eta joen eban lehenengoz olako kontzertu batean, baina garago barik, eta jende Kriston erantzuna esan estan, abesti hori la hostia da, guztai jaten asko, eta zakizer, eta gero grabo genduen, eta jende asko esazta, berantza badala abesti oso berezi zen, porque eurei antzerako zeo zer pasau ziakela, atletik azkenien bada, ez da bakarri futbola, ez bada bebai, ohitura eta tradizioa eta gurea den zeo zer, geuria den zeo zer, Zure bufanda, altza izu zezua. Dena ez, haitxitxe jun nintzen lehenengo egunez, amesera, hori badokot holan gordeta buruen, ez? Eta gero, bebai, entrenatzaile ezberdinen eta momentu ezberdina badokot ez buruen, ez? Bai, Levanten kontrako partidura, hori ia hor jeisteko ginena, eta gero hainbeste partidu politz, ez? Justo Sevillan kontrako final aurrekoa, akordatzen indala urte asko UEFA-ko partidu batzuk ekaso bai, gauza batzuk holan gogoratzen zuzela eta hor geratzen direla, ez? Ez dira honenak, lehenengo eta bain, sarrera edukotelako. Lehenengo aldiz eukikotela sarrera, ondo, toko esatelako. Eta bigarren ez, musikari moduen gonbiatu ostelako raku dala bertako irrati batek, irrati publikoa, itxeko elkarrizketa bat, eta bertan ningu, eta zazten, ni bai etzazan otzan, jakin bari nun izan bierzan, baina gero zazten, Camp Nou da, etzazan nuan, ostia, ezberdina, abertzelako da, metzat arraskin bat edo botako. Eta hauek, geuriak dira. Atletik lortzen baldin bada, lehenengo zati zen, 0-0. Eta gero, bestik nervioso jartzen baldin badie, hor badeko aukeraren bat. Gero bukaeran baldin bada, San Joseri ipurdien emotezako gure baloi eta barru esartzen dela, fin. Bizi izan bida gurea, baina azken eurek egun txarra izatie, eta guk oso ona, eta listo, hoizea esperantza. Eta gero ondo pasatzea, eta lagunera segotia, nik badeko tezu bai lagun asko katalanak, eta aprobetxako dano batzeko, eta zeo zer itxeko. Zuri gorria